Ameslarien banda. Gurpil karratuak. Xirristi mirristi! Baizera, ongi zaude? Esango nuke txistuka entzun zaitu dala. Zera, pozik bazeunde bezala. Pozik, bai horixe. Noski, atzo gauean txokolatezko izozkia prestatu nuen. Txokolatezko pipita, txokolatezko esnegain eta txokolatezko siropearekin. Eta gaur jateko asmoa dut, badakizu. Emaidazu txokolatezko izozki bat eta zoriontxua izango naiz. Ikusten? Gehienetan, zoriona jarrera kontua da. Auskalo! Auskalo? Jakin liteke zer den muturrean duzun hori? Ez da txokolatea izango! Auskalo? Baizera, lasai. Seguru apur bat baino ez duela jan. Ez da auskalo? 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 Harrapatzen bazaitut karel gainetik botako zaitut. Zatoz! Alarma! Alarma! Guazen amesgailura! Ikus dezagun zer den gertatzen dena. Nik esango dizut gertatzen dena. Auskalo, tripontzi, tripazorro jatun sabelko jitzela da. Auskalo! Utzi kamikak. Ume batek gure laguntza behar du. Ondo da, zein da arazoa? Auto bat, mendi bat eta dado bat. Ui, zerbait arraroa sumatzen diet. Baina ez dakit zer. Kikili salda, zerbait arraroa. Jakina, begiratu autoaren gurpilak. Auskalo? Xirristi mirristi! Gurpil karratuak! Gurpilak karratuak dira! Eta mendia biribila eta dadoa iruki formakoa. Formak nahastu ditu! Auskalo! Baizera, altxor kutsara. Ea formekin laguntzeko zerbait topatzen duzun. Auskalo, lemara, azkar! Hurbildu ametsen ontzia ametsaren odeioera. Lehen bailen lagundu behar diogu ume gaixoari. Auskalo! Baizera, zer topatu duzu altxor kutxan? 3 betaurreko hauek. Bakoitzak forma desberdin bat dauka. Iruki, lauki eta biribil betaurrekoak dira. Jantziz gero forma horretako gauzak nabarmendu egiten dira. Auskalo? Betaurreko karratuak janzten badituzu, gauza karratuek dirdira egingo dute. Eta berez, karratuak diren gauzak, karratu gisa ikusiko dituzu? Auskalo! Nik biribilak jantziko ditut. Gurpilak biribilak dira orain! Eta niretzat iruki formakoak. Mendia forma egokian ikusteko. Primeran! Betaurrekoak jantzita ditugula aprobetxatuta, jolastuko algara formen bila. Auskalo! Ondo da... Abestu dezagun! Irukia, laukia, edo biribila, jolastuko algara forma hoien bila. Irukiak orain, mendia telatua, edo aterkia, makina bat tokitan. Dago irukia, irukia, laukia, edo biribila, jolastuko algara forma hoien bila. Ondoren laukia. Kusinetan lehioan, kuboan dadoan, laualde berdinekin Laukia dagoan, irukia, laukia, edo biribila, jolastuko algara forma hoien bila. Biribila. Pilota
irukia, edo biribila. Jolastuko algara, forma hoien bila. Jolastuko algara, forma hoien bila. Ondo lo egin, txambelin. Kitxo, amets goxoak izan. Baizera? Nora zoaz kamamilak ikara horrekin? Tripako mina duzunean baino ez duzu kamamila hartzen. Ez da niretzat, auskalorentzata. Auskalorentzat? Bai, prestatu nuen txokolatezko izozki guztia jantzuen. Eta egundoko tripako mina egin zaio. Uste dut bolada batean ez duela txokolatezko izozkirik jango. Bolada luze batean.